Spidermanen karta hauek ez dira Peter Parkerren kartak. Hauek nire Spiderman gokoenarenak dira, eta hori Miles Morales da. Normalean ez ditut marka ontako kartak erabiltzen eta beraz ez nago guztiz ohituta, baina egia da takto oso gaia dakatela. Eta edozein floritura egiteko oso aproposak dira. Asko gustatzen zait atzekaldea, ze Miles Moralesen trajearen oso antzekoa da, beltza eta gorria nahazten. Eta hauek izan da Spidermanen kartak, galdera bakarra geratzen da. Esku hauek, ez badira nereak norenak dira.